Antzerki laborategiaren lehenengo partea amaitzear dago, baina jarraitzear dago bigarrena. Eta balorazioa da oso positiboa. Oso positiboa. Uste nebana, baina asko hobeto atera da dena, eta batez ere ikusten dudana da, guk teknika asko lantzen ditugu, antzerki fisikoa batez ere, euskara ere lantzen da, emozioak, irudimena, taldeko lana, guzti hori lantzen da, baina nik batez ere ikusten dudana da jende bakoitzaren postasuna. Kaletik etortzen direnean eta irtetzen direnean oso desberdina da, oso pozik ateratzen dira hemendik eta horrek niri kriston satisfazioa ematen dezta. Orduan helburuak, neuskanak, sobrepasau, da pasada bat, ninago superpozik, harrera kristona izan zen, jendean ere bai nik notatzen eban behar hori, beste modu batera mugitzeko beharra. Antzerki fisiko azkenean da gorputzari poesia sartzea, gorputzak egitea, ohitutaz gauden gauza horiek, adibidez uraren egingo dut, eta gero zuhaitza naizela, eta gero pertsonaia bat naiz. Ikusi zutenean nola hasi joan hau eta ze antzerki mota zen, engantxe gehi egon zela eta nahi eta behar hori, eta kriston jolasteko gogoa ere bai sentitu dut dagoela, eta horrela izan da, oso pozik nago. Ludikoa esaten denean, badirudi ez dela eskola, edo ez dela ikasten, edo ez dela lan egiten, eta da justo kontrakoa. Askoz gehiago ikasten da, askoz gehiago lan egiten da, eta guzti hori. Lo que pasa que egiten da lan eta ikasten da irribarre batekin nagoan. Orduan, egon da evoluzioa? Bai, kriston evoluzioa. Nola hasi ginen lotxekin, azkenan jendaurrean jartzea, eta gauzak, ohitutak ez gauden gauzak egitera gainera, zaila da, eta nortzu dira pertsona hauek ezakize. Eta gaur, familia gara. Errebaleko ikasle gidari eta hemen lan egiten dugunok, familia bat bezala sentitzen gara, eta hori eski harreman oso ona sortu dira. Baina batez ere, pertsonan egon da, nik esango nuke 3 pauso aurrera behintzat eman direla. Segurtasuna ja, badakite hor dagoela, orduan, hori ari dira ja hartzen. Bai, azkenean adinetara egokitzea beharrezkoa dela uste dut, baina kalitate aldetik ez. Orduan, nik beti izaten dut, aurrena saiatzen naiz pixkat ludikoagoa egiten, baina gero egia da, nagusiei begiratzen didanean oso ludikoa dela ere, bai, asko jolasten dutelako. Orduan, bai, igual gauzak beste modu batera eramaten ditut, gero talde bakoitza ere bai, personalidade aldetikan oso desberdina da. Orduan, horretara ere egokitu naiz, baina oso ondo atera da dena. Eske, oso ikasle honak izan dira. Dira, nik uste, Ibarko jende jatorrena, bale? Hemen gaude, Errebalen. Bai, hoberena gara. Eta horrein gaude, bigarren txandari itxoiten. Bigarren txanda, hoberen hoiei itxoiten. Orain arte lanean egon direnak hemen Errebalen erekin, lanean egon garenok, maila bat gara, lehenengo maila. Eta berriak datozenak 0, zergatik. Ez dauka logika askorik orain egin dugun lan guzti honekin jende berria etortzea. Hauek galduta sentituko direlako, erritmoa ere bai garrantzitsua da, gelan eta jende artean egin den harremana, konfidantza hori puskatu daitekelako eta askotan hori mantentzea garrantzitsua da ere bai prozesuari garrantzia emateko, eta horregatik batez ere egin dugu 0 maila, asteartetan izango dena, 2 talde zabalduko ditugu, bat haurretan erabeak, eta beste bat helduena. Nere buruak ez dakit noiz, baina esplota bingo dago. Dauzkat 10.000 ideia egiteko hauekin, nago pentsatzen jaen Las Luces, Koliseoan, eta batez ere bai ikasleentzako, egin duten lan guzti hori nolabait formatu txiki baten edo erakusteko. Eta proiektu pila bat, batez ere lantzen dena gainera hemen da humorea. Ez dakize gara supergraziosos eta graziosas denak hemen. Orduan, bai, nire proiektua orain, horrela, a korto plazo, izango litzateke orain astea ikuskizunak prestatzen talde bakoitzarentzako, eta nik uste aterako direla gainera. Orduan hor, hasi behar naiz orain, a darle al guion. A los guiones, lau talde, venga! Aber jarraitzen dauen bebai honek Eibarren, ze nik uste hemen gauza oso politak daitezkela eta batez ere herritarrentzako aukera oso polit bat da, beraiek ere beste modu baten hasi eta ikasteko. Oso polita eta baliagarria, aberatsa,
hitz politak besterik ez dauzkat.